eta gorputzaren zilboresteak. Bikate. Bikate biak ebaki beharrezkoak, bat gorputzaren bizitzeko, bestea gogoaren azkatzeko, adizu ama badakizu, zortze berean zuri gorputzez, lotzen induen zilborestea, sendagileak nola eten zuen, lehenengo eten beharra izan zen, bizitzaren bizitzeko lehen legea, haurtzaroan titia eman zenidan, mutilzaroan eskoletara bidali, bizitzarako armak hartzearren, dena eskertzen dizut, duen balore guzian, ikaldutan neurrian, bainan gaztaroan, amatxo maite, ohar zaite, benetan maite nauzun ama izan nahi bat. Bai, lehen atala, horrelakoa izango da. Hasteko, erromatar idazleen arabera, badakigu herri txiki asko bizi izan zirela itsasoak, Garonak eta Pirinioek osatzen duten hirukian. Lehen mapa horrek Antzinaroko Akitaniako populuak erakusten dizkigu, erromatarren etorrera aurretik. Pliniok, Zesarrek edo Estrabonek esan zutenaren arabera, hauek ez ziren bat ere zeltak. Mapa juntan badaude bi herri zeltak, barkatu, Meduli eta Biturigez Wiwizki zeltak ziren. Eta baita agezinatez ere, hemen. Besteak akitaniarrak ziren. Zeltak Garonako beste aldetik bizi ziren beren auzokoak bezalakoak. Baskonia izango zenaren lehen aipamenetako bat Diodoro Sicilianera da. Kristo aintzineko 60 eta 30 urteen artean idatzitakoa. Galietako hego-mendebaldeko biztanleak zeltiberiarrak zirela esanez. Zesarrek bere Galietako guduaren iruzkinetan eta baita ere gerla zibilaren kontakizunean ere akitaniarrak deitu zieten eta zeltengandik bereiztuta zirela. Garonako beste aldetik bizi zirenak. Amen. Bertan, haiek hemengotu ziren Kristo aintzin lehen mendean. Bourges, lurraldetik etorritakoak. Akitaniarrek idazle horien guztien arabera, hizkuntza, lege eta ohitura desberdinak zituztelako. Plinio Zaharrak zioen ezkero, populu horien izena Akitania lurraldea deitzeko errabilia zen. Hau da, Ozeanoren, Pirinioen eta Garonaren arteko lurrak. Baskonia izango dena, Zesarren Akitania alegia. Lurralde horretan kokatu behar da. Hemen ikusten dira herri aurre euskaldunak Kristo aitzin lehen mendean eta Kristo ondoren lehen mendean ere. Erromatarrek etorri zirenean. Ikusten da? Bai? Ondo. Gure garaiko 20. urtean Estrabonek Garona muga tinko bat zela idatzi zuen eta gehitu ere zuen ezen akitaniarrak oso desberdinak zirela, bestelako itxura fisikoa eta hizkuntza zituztelako. Pirinioen beste aldean bizi zirenen antza baitzuten. Bigarren mapa, Garona hau,
Garonaren eta Ebroren artean bizi ziren populu aurre euskaldunak erakusten ditu. Kristo aurreko 56. urtean, Zesarrek Krasus bere tenientea hara bidali zuen. Hala ere, bigarren mendeko azken hamarkadetan, Kristo aitzin, laktora hemen zegoen, laktoratik, ekialdeko Akitaniako populuak menperatzen zituen erromak, hau da, Konsorani, hemen, Konduenai, hemen, eta laktoratez hemen zeuden. Krasusen garaipena nahiko azkarra izan zen, Kristo aitzineko 56. urteko udazkenian. Baina, etzen erabateko garaipena izan eta Zesarrek berak gurera etorri behar izan zuen 5 urte geroago, Akitaniarrak akabatzeko asmoan. 39. eta 38. urteetan, Kristo aitzin, Agripak Akitania handiaren agintea lortu zuena, beste gudu bati ekin behar izan zion. Gauza bera gertatu zen 28. eta 27. urteetan, Corvinus Mesalaren txangoarekin. Azkenian, 26. eta 25. urteetan, Kristo aurrean, Augustok, Kantabriaren aurkako gerlarekin batera, benetan amaitu zuen Akitaniako konkista. Akitaniarrak zigortzekotan, Augustok, Loareraino, ezagutzen duzue? Loareraino zabaldu zuen Akitaniako lurraldea, egiazko Akitaniarrak itotzeko nahian, zelten erdian. Esan behar da, Akitania osoa menperatua gertatu zela 16. eta 13. artian. Kultu berria, hots, gurtza imperiala ezarriz eta erromanizazioa hasiz. Augustok asimilazio harina aurre ikusten zuen horrela. Baina, ez zen hain erraza izan. Alabaina, Akitaniarrak ez ziren bat ere ados izan provintzia berri horrekin eta beren burujabetasun pentsaerak, beren kontzientzia etnikoak bultzatu zituzten provintzia berezia eskatzera, Erromako enperadoreari. Erromatar agintariek bazekiten Estrabonek idatzistakoa, ezagutzen zuten Akitaniarren berezitasun etnikoa eta dirudienez, azken horiek, beren estatusa lortu zuten. Augustoren garaitik aurrera, finanzialki eta baita fiskalki ere. Antzinaroko Akitania bazituen arau desberdinak, beste Akitania handiaren biztanleen gandik, Garonako beste aldetik edatzen zena, eta zeltez diendestatua. Egiazko Akitaniarrak muga untan ziren, bestiak zeltak omen ziren. Hau da, Biturigez Wiwiski, hemen Petrokorriz, hemen Nitio Brogez, eta hemen Tolosa aldean, Occitaniako Tolosa, eta hemen Wolkai Tektosagez. Azkenian, bigarren mendearen amaieran edo hirugarrenaren hasieran, Akitaniarren lortu zuten beren provintzia edukitzea eta iparraldean bizitzen ziren zelten gandik berreiztuta geratu ziren. Berreizketa berri bat agertu zen Garonaren hegoaldean, benetako Akitaniar populuen berezitasun linguistikoa, kulturala eta etnikoa errespetatzen zituena. Badago harri bat, Azparnen, Lapurdiko Azparnen, idazki bat daramana eta gertaera hori aipatzen duena.
hau da, ipini dut hemen transkripzioa, eta hemen itzulpena. Irakurgaria da? Ez da. Bai, hau da ez hitzez hitzeko itzulpena. Dio, Flamine, imperial gurtzaren apaiza, du muir, zibitate buru ziren bi magistratuen biltzarraren kidea, zerga biltzaile eta herrialdearen administratzaile, berusek, pentsatzen da akistarra zela, akizetik zetorrela, Augustoren ganako, emperadoraren ganako, mandatu batekin igorria, bederatzi populuak, akitaniarrak, gaiaren gandik banatuak izan daitezela lortu du. Irritik, eromatik, itzulitakoan, herrialdeko jainkoari eskaintzen dio aldare hori. Badugu ere bai zerrenda bat, beronarena, 314 urtekoa, 12 populu zerrendatzen dituena. Provintzia horrek noben populania izena hartu zuen, lehenengo bederatzi eta gero 12 populuz osatuta zegoena. Noben populania da Zesarren Akitania bihurtu zen herrialdea eta, zalantzarik gabe, Baskoniako dukerria izango dena. Gainera, Noben populaniaren garraia, azken erromatar unea izan zen, bederatzi edo 12 herrien historian. Hemen dauzkagu Akitaniako 12 populuak, Tarbeliarrak, hemen Akize zuten hiriburua, Aturri, hemen Aturrentzez, Boiatez, Boioz hiriburua zutenak, Consonari Sanctus Glucerus, parkatu, Senlize, hemen, Kosio, hemen, Wasatez, Elimberi, Iriberi, hemen, Auski, Elusa, Metropoli, amen, Iluro, amen, Lactora, Benearnum edo Laskurriz, Paondoan, eta Lugdunum Konuenarun, hemen, eta bukatzeko Turba, hemen, Bigerrione zen hiriburua. Ikusten da, hitz asko pentsarazten duten euskara, bai? Ezagutzen duzue Orroigari hori? Bai, Horreagan dagoena. Ondo? Bai. Basatien edo barbaroen erasoek amaitu zuten erromatar garraia, baina ez erromanizazioa. Noben populaniaren nortasuna etzen asko ahulduta eta nahiz eta bisigodoak eta frankoak etorri izan, Akitaniaren buru jabetasun pentsaera etzen bat ere desagertu. Baskoiak, Txilperiko lehenaren eregetzan agertu ziren lehen aldiz Noben populanian. Laster, Noben populaniak bere izena aldatu zuen, 6. mendearen hasieran, bai. Noben populaniak bere izena aldatu zuen eta Baskonia bihurtu zen. 7. mendearen hasieran hain zuzen ere. Baskoiek menperatu zuten 12. mendera arte eta bordereraino zabaldu zuten beren agintea. Garonaren, itsasoaren eta Pirinioen irukian. 620 urtetik aurrera jarri ziren eta dirudienez Noben populaniarrek oso ongi hartu zituzten baskoi horiek eta ia berehala onartu zuten baskoi izena. Pentsa daiteke nortasun akitaniar zaharra
bizirik zela oraindik ere, eta iparraldekoek berriro bereganatu zutela nortasun hori. Hau da Baskoniako dukerria, bai, 10. mendearen amaieran. Ondo? Baskoniatik Gaskoniara, Gaskonia bihurtzen da, eta Akitaniarrek hizkuntza erromanikoa hitz egitea hasten dira. Ondo? Bai, ondoren, errege duke dinastia luze eta ospetsua izan zen, eta Baskoniako dukerria bere gorenean izan zen 11. mendeko lehen errenean. Antso 5. gilen Baskoniakoak onartu zuelarik Nafarroako erregea Antso 3. Garzeitz nagusia soberano gisa. Baskoniako printzearen herriotzak, pentsatzen dut 1030 urtean, 12. urtean, oin nordekorik gabe, hiltzen. Baskoniako printzearen herriotzak, gure herriko geroa aldatu zuen. Akitaniako dukea, Poitieskoa, bereganatu zuen hau, 1026. urtean, eta hemendik aurrera gure herriak iparraldea begiratu zuen eta Gaskonia izena hartu zuen 12. mendean. Esan behar da, Leonora, Akitaniako dukesa, ezkondu zen Normandiako dukearekin, eta Normandiako duke hori bihurtu zen Ingalaterrako erregea. Eta horrela, Henri Plantagenet zuen izena. Eta horrela, Henri Plantagenet, Normandiako dukea, berez kondu zen Leonorarekin, zeren ezkontza baitzen Leonora lehen aldiz Frantziako erregearekin. Eta gero, berez kondu zen Normandiako duke horrekin, eta duke hori bihurtu zen Ingalaterrako erregea. Eta horrela, Leonoraren ontasun guztia erori zen Ingalaterrako eta Gaskonia izan zen Ingalaterrako erresumean 300 urtez. Ta gero, Frantzian, antzinako erregimenaren garaian, Gaskonia errabat zatituta geratu zen eta ez zuen gehiago inolako izaterik izan. Frantziako errege eta bere administrazioaren menpean zelako, batez ere. Kastilioneko guduaren ondoren, 1453ko abuztuaren 17an, frantziarrek 100 urteetako gerra garaitu zutenean. Hau dira antzinako erregimenaren banaketak. Probintza haundi hori, Guyenne Gascogne zuen izena, eta hau zen Gaskoniako lurraldea antzinako erregimenaren garaian. Lapurdi eta Siberua barne. Nafarroa beherea, Nafarroako erresumean zegoelako. Hastia izan duzue? Eta orai, aipatuko dut gai berria, Akitaniaren hizkuntza, toponimia eta antroponimiaren arabera. Idatzi ditut hemen toponimiak eta jainko izenak, hemen, Akitanian aurkitutakoak. Erromanizazioa era desberdinez zabaldu zen Akitanian zehar,
Lehenago irrietatik edatu zen, Bordeletik, Tolosatik edo Elinberritik, adibidez. Erromatarrek erraiki zituzten merkataritzarako errepideak edo galtzadak, goi mailako jendarteak latinez hitz egiteari ekin zion eta abar. Baina ekialdeko noben populania are gehiago erromanizatuta geratu zen, mendebaldekoa baino. Harreman ekonomikoak Narbonako probintziarekin eginak zirelako eta noben populaniako Garonako haranak eragin handiagoa hartu zuen lurralde horrengandik. Hau guztia, laburtzeko, nagusitu zen molde berri hori ezin hobea iruditzen zitzaien iparraldeko eta ekialdeko akitaniarrei. Badakigu gaur egun Garonaren eta Ebroren arteko populuak antzeko dialektoak mintzatzen zirela eta arerriotasun handia erakutsi zutela erromanizazioaren aurka. Badakigu ere Pirinio akitaniarrak ez zirela iberoak, baizik eta desberdinak. Gomez Morenoren eta Tobaren ikerketen arabera, Henri Gabelek eta baita Kurt Baldingerrek ere gauza bera diote. Akitaniarren dialektoak, gaurko euskaranen antzinakoak dira, proto-euskara alegia. Akitaniera gaskoieraren sustratua da. Hau hipotesia baizik eta ez da. Pentsa daiteke horrelako gauza gertatu zela, baina ziur ez. Baliteke. Begira diezaiogun han edo ak atzizkiak daramatzaten toponimoen mapari, hau. Toponimo haiek erakusten dute, zalantzabarik, lurralderik erromanizatuenak ekialdean kokatuak zirela. Zeren pentsa daiteke ere, Italiatik etorritako kolonizatzaileak nahiago zuten lur aberatsenetan kokatzea. Eta ez lur pobreetan, hau da hemen. Lur pobreetan eta arriskutsuetan ere. Lur aberatsak, lur aberatsak hemen ziren. Garonako ibarran. Eta Garonatik hurbil. Alderantziz, ost edo hues atzizkiak daramatzaten toponimoak benetan basko akitanoak dira eta nortasun akitaniarra luzaro iraun zuen lurraldea erakusten dute. Baldingerrek esan zuenaren arabera, Antzinaroko akitania oso berandu izan zen erromanizatua eta bere hizkuntza preromanoak luzaro iraun zuen. Pirinioetako beste aldearekin lotu behar da noben populania. Ikusgarria da, zeren ikusten da hemen Italiatik etorritako kolonizatzaileak non kokatu ziren tokiak, eta hemen basko akitaniarrak nun zituzten beren tokiak. Toponimia nahiko garbia da. Hau eta hau negatiboak dira. Gaskoinan, anitz toponimo aurkitzen dira hipotesi akitanoari esker uler ditzakegunak. Baina zerrenda luzeegi litzateke eta ez dugu os ekin bururatzen diren leku izenen kasua baizik aipatuko. Gerhard Rolfs, filologo aleman famatuak, aztertu zuena. Pirinotako bi aldeetan izen berak atzemaiten dira, atzizki berarekin, os edo ose gaskoinan, hues Aragoien, o tonikoaren diftongatzea gaztelaniaz, jakin duzuen bezala. Ose edo otzeren ordaina euskaraz. Atzizki hori erabiltzen zuten basko akitaniarrek leku izenen deitzeko latinez anum edo galo erromanikoz acum
bezalatsu. Esan nahi baita gizonarena edo gauzak dauden lekua. Akitania eta Ego Pirinioko ahaidetasuna hain da ertsia, non izen hoietatik anitz azter baititzakegu Euskarari esker, gaur egun ere. Landeetako Bizkarrotze, nire iria hartuko dut adibidetza. Bai. Landeetako Bizkarroz adibide ezaguna eman dezagun. Atzemaiten dugu Bizkar Euskal Erroa, tontorra esan nahi duena. Frogatzat, lekuko topografian, aremuino zaharrak, mendiak deitzen dira. Badakigu duna hoiek erratu zirela 6. eta 11. mendeen artean. Beraz, ondoriozta dezakegu, tokia izendatu zutenak aurre euskera mintzatzen zirela oraindik, hau da, Goi Erdi Aroan. Landeetako ipar mendebaldean, orduan, gure Gaskoiniako Bizkarroz, Bizkarrotze izango litzateke euskeraz. Hau da, Bizkarrak dauden tokia. Baina Bizkarrotzen bertan badaude beste toponimo akitaniarrak, badauzkagu ugari, baina emango dizkizuet bospa sei. Badaukagu Narbe, izango litzateke euskaraz, Nabaz, Nabarzi, Nabarroze, Nabarrotze, edo Izpe, Haitzpe. Toki izenek ere erakusten dizkigute akitaniarren erro etnikoak eta linguistikoak ere. Bai, mapa hau erakusten dizkigu os dun toponimoak Garona eta Ebroren arteko lurraldeetan. Toponimo hori guztiek os atzizkia dute. Gaskonia ose, Nafarroan otze eta Aragoien uez. Bai. Irakurgarria da? Ez da? Hau da berriz errabilitako aldarrea, Garineko elizan arpitutakoa, Garona garaian dago. Agiantza, izkituz edo izkito jainkoari zuzendua dago, Hunusek uholosen semeak eginda. Jainkoaren izena eta baita presunen izenak ere aurre euskararenak dira. Aitzinaroko idazkiak adibidez, 2. eta 3. mendekoak Jesus Kristo ondoren, hausarki aitzematen dira Kumenj eta Kuzeran eskualdeetan. Kumenj eta Kuzeran, Gaskoniako mendebaldeko zatian eskualdeak dira, ekialdekoak. Provintzia erromatarretik hurbil zirelako, lurralde hoiek erragin gehiago izan zuten mundu latinizatutik. Hain zuzen, jainko akitanoei erraiki zizkieten aldarreak, botu idatziekin eta hilarriak marmolezko plakadunak zenduen edota hildakoen horretan. Idazki hoien azterketak edo epigrafiak ezagutzera ematen dizkigu izen batzuk, gaurko euskarari pentsarazten dutenak. Hona zenbait adibide, badauzkagu 400 izenak eta gutxi gora behera 50 jainko izenak. Emango dizkizuet adibide batzuk, Andere, Txenbexo, Belexen, Orguarra, Aherbertze, Errauz Koritxehe, Ilixo, Ilur Berrixo, Leherren, Lurgor, Kizon, Neskato, Hartzoria, Biotzuz, eta abar. Hau, Silvanus, hemen irakurtzen da. Hemen.
Bihotarri zen semearen eta amoena bere emaztearen, senbetenen alaba, antzinako hilartitz edo epigrafia da. Jainko izenak eta baita presunenak ere aurre euskararenak dira. Idatzi dut ere hemen. 400 pertsonen izenak eta 70 jainko izenak gutxi gora behera aurkiturik izan dira ekialdeko Gaskoinan. Eta etorri gara Gaskoinera haino. Argazki horiek Felix Arnaudinenak dira. Felix Arnaudin zen antropologo, folklorista eta egin zituen argazki ugari, argazki asko, eta baita kolektatu ere ipuinak, esaerak, astotitzak, kantuak eta abestiak eta abar. Oso pertsona garantzitsua da gure jendearentzat. Felix Arnaudin. Felix Arnaudin. A-R-N-A-U-D-I-N. Badu bere orrialdea Wikipedian. Bai, behitu Gaskoien itxura. Landeetako Gaskoien itxura. Boina buruan, txapela buruan eta emakumeak. Oso ederrak, Zapatak zer egurrezkoak? Bai? Zapatak egurrezkoak? Bai, egurrezkoak, bai. Egurrezkoak dira, bai. Akitaniako dialektoak, horraiko euskararen ahaideak, mintzatu ziratekeen itxaso atlantikoak, garonak eta Pirinioek osatzen duten hirukian. Erromatarrek zanpatu zituzten, latinez hitz egiten zuen beren hiritar zibilizazio ospetsuaren gatik. Hizkuntza indo-europear hau errazkiago bereganatu zuten eskualde diadanik zeltiera dunduek hizkuntza zeltak familia berekoak zirelako. Aldiz, garaikide ziren Akitaniera eta euskara ez. Buruzagiak eta hiriak latinez hitz egiten hasi ziren, baina herritarrek baserri, mendi eta landak bezalako leku atzeratu eta pobreenek, hatik, jarraikitzen zioten arbasoen hizkuntzari. Elebitasun horrek luzaz iraun zuen, irudiz 9. edo 10. mendeen hastapenera arte. Hor baitzen bukatu latinaren aldakuntza, 400 urte lehenago hasia, erro akitano bati xertaturik erromantze gaskoiera bihurtu zenean. 2 edo 3 belaunaldi elebitasun edo diglosia egorearen ondotik, Akitaniera dunek amore eman behar izan zuten eta beren dialektoa erromako hizkuntzari egokitu edo hobeki esan kolonizatzaileen mintzaira herrikoiari. Gaskoiera pitiaka agertu zena, euskararen aurride edo lehen busu erromanizatua da. Gaurko gaskointasun maila arrunt lotua egon liteke gai akitanoaren jardokitze gutxi edo aski luzeari. 1000. urteko nahasketak aldaketa horren bururapena izan ziren. Baskoiniako dukeria emeki poroskatu zen eta Elizaren boterea nagusitu parropia eta komentuei esker. Hauek, kultura eta bereziki latintasunaren egoitzak izanez. Gaskoierari dagokionez, iruditzen zaigu badela substratu akitano eta superstratu baskoi baten arteko nahasketa bat. Bien arteko lokarri izanez, herri horien ahaidetasun etnokulturala. Hau da gaurko gaskoieraren eremua. 9 departamenduetan kokatzen da, Euskal Herritik hemen, Bordeletik Baionaraino, hemen.
Gaskoiera da beraz itxaso Atlantikoak, Garonak eta Pirinioek osatzen duten hirukian mitzatzen den hizkuntza. Pierre Beken arabera bereziki talde linguistiko oksitano-erromanikoaren hiru hizkuntzetarik bat, oksitaniera eta katalanerarekin parkatu. Euskararekin duen haidetasunaren gatik, dezakegu basko erromanikoa. Linguista batzuek bezala edo hobeki akitano erromanikoa. Jakintxun berezituek uste dute latinetik sortu dela, biztan dena, baina baita ere, basko akitaniarrak mintzo ziren dialektoetaz. Hauetarik euskara biziraupen bat delarik. Latinak menpeko ezarri zuen herrialde bat, jabe berrien hizkuntzari berea egokitu ziona. Esan dezakegu gaskoiak, euskaldunen anaia erromanizatuak direla. Esan daiteke aurkitzen direla 10 ezagugarri bereziak gaskoiera beste hizkuntza erromanikoetarik bereizten dituztenak. Lehen mapak erakustera ematen ditu isoglosak, batzuk azaltzen saiatuko garenak. Isoglosak marra hoiek dira, hemen, eta gaskoieraren berezitasunak hemen dira. Zerrendatu ditut batzuk, lauzpabost, ez gehiago zeren eta aspergarrie gila izango litzatekeela. Ez da irakurtzen, baina aztertuko ditugu geroago eta azalduko dizkizuet. Bistan dena, berezitasun guztiak ez badira Gaskoniako mugaraino heltzen, horko herriek badituzte hiru gutxienik, barneko eskualdeek dutelarik gaskointasun oinarrituena. Bistan dena, ez ditugu berezitasun guzti horiek atzemaiten euskaraz, alabaina berezienak bi hizkuntzetan agertzen dira edo ordain bat daukate euskaraz. Esan dezakegu gaskoiera hizkuntza basko erromanikoa dela edo, hobeki esan, akitano erromanikoa, talde oksitano erromanikoaren partaide, baina arlo ibero erromanikoari begira dagoena. Hartuko ditut berezitasun batzuk garantzitsuenak bakarrik. Hasteko, jatorrizko hitzen FA, gaskoieraren FA, azkarki ufatutako hatsa bihurtu da. Hitzoiek gehien bat latinoak izanki. Gaskoieraren berezitasun ezagunena da adibidez, filium latinez, hil bihurtu da gaskoieraz. Frigidun, hotz, latina, ret bihurtu da. Fa desagertu da. Beste aldaketa hori hitzen erdian aurkitzen da ere. Bufare, ufatu, buha bihurtu da gaskoieraz. Gafare, atseman, gaha bihurtu da gaskoieraz. Beste berezitasun, esan alda, gaskoierak bezala, euskarak ez dauka efik bere iztegia zaharrean bederen, latinetik etorri hitzetan, efe hori bihurtzen da P edo B. Festum, pesta edo besta, gaskoieraz, herst. Badakigu ere, efik ez dela batere aurkituak izan diren hitz akitanoetan. Eta bukatzeko, gehi dezakegu gauza bera gertatzen dela gazteleraz, hau sortu baita euskararen ondoan eta kontaktuan. Ferrum, adibidez, hierro, atxa hauskatu gabe, farina, harina, gaskoieraz, hari. Bigaren ezagugarria, izten hastapenean R etimologikoa A
errebikoitza agertzen da. Adibidez, ratum, arratoi, arrat da, gaskoieraz, rotam, errota edo arroda euskeraz, arrod, agertzen da, gaskoieraz, ripam, erripa, euskaraz, arrib, da, gaskoieraz. Hirugarren berezitasuna, desagertzen da bi bokalen artean. Adibidez, luna, ilargi, liua, gaskoieraz, galina, oilo, euskaraz, gari, da, gaskoieraz, katena, gatina, euskaraz, edo katea, kadea, da, gaskoieraz, korona, koroa, da, gaskoieraz ere. Laugarren eta azkena, gaskoierak erabiltzen du espletibo bat, enunziatiboa deitua, ke edo ke, baiezko erranaldi bakarretan. Adibidez, kesui, ni naiz, kebam, bagoaz, keturni, itzultzen naiz. Konpara dezakegu agian, euskarazko barekin badakit, banator, banago etxeanen. Eta bar. Ikusten dugu ere, gaskointasun hori txikituz doala garonari buruz joaitean, hiru dialekto gune haundien presentziarekin. Lehen gunea garonako gaskoierak, amen, edo gaskointasuna gutxienik agertzen den guneak, medoketik, medok hemen dago, kuseraneraino, hemen, zortzi berezitasun galtzen ditu. Eskualde hau erremu gaskoinean sartzen da, baina bere hizkerak lege susenetik asko urruntzen dira. Bigarren gunea, hau, hemen, arteko gaskoierak edo arteko gaskointasun guneak, berezitasun gehienak badauzka, baina batzuk biziki harinki estatistikoki. Ta hirugarren gunea, hau, erdiko gaskoiera edo gaskointasuna gehienik agertzen den gunea da. Osatua da erreferentziazko dialektoetaz, hizkuntzaren ezagugarri berezi guztiak diztuztelako. Gune horretan, Pirinio garaietako hegoaldea, amen, gaskoieraren bihotz linguistikoa da, zorroztasun sintaktiko berezi batekin. Hau, gaskoiera oso hertsia mintzatzen da hemen. Oso hertsia da. Bai, hemen dauzkagu gaskoiera baditu hogoi azpi dialekto, gutxi gora behera, hemen, eta laupa bost dialekto nagusi, hemen. Ego eta ego mendebaldekoak dira. Bost zenbakia duen azpi dialektoa, hemen, itxasaldeko gaskoiera edo mintzaira beltza da. Hemen, ikusten duzue? Hau da mintzaira beltza. Beltza, esaten dute mintzaira beltza dela, zeren eta letra batzuk ahoskatzen ditugula oso era bitxiaz. Adibidez, ez da existitzen gure mintzairan. Ahoskatzen dugu. Eta gure auzokoek ez izena hori ipini digute, bai, beltzak. Zuek beltzak zarete, bai. Oso mintzaira beltza hitz egiten duzuelako. Bost minutu? Bai, 5 minutu. Bai, gaskoiera mintzatzen diren Lapurdiko herrien dialektoa da. Gaur hiltzeko zorian dagoena. Baiona, Angelu, Miaretze, Aurti eta Gixune, baita ere Gipuzkoako ekialdeko kostaldera, Donostia, Paisaia, Hondarribia, zabaldu zuten Baionako eta inguruko gaskoiek,
beren hizkuntza 12. mendetik aurrera, Erdi Aroan, Donostian eta inguruko hirietan merkatarien artean batez ere, itsasaldeko gaskoiera mintzaira beltza hori izan zen hizkuntza nagusia. Baina gaztelania ofizial eta euskara eguneroko mintzaira bihurtu zirenean, pixkanaka ahuldu zen gaskoieraz hitz egiteko ohitura. 9. mende bukaera arte eutsi zioten gaskoierari Pasai Donibaneko herritar askok. Horai, badaukazue horri aldea, hartu beharko duzue hirugarren horri aldea, bigarrena, eta irakurriko dizkizuet zati bat. Mintzaira beltza nolako itxura duen. Irakurriko ditut, lau lehen atalak. Ondo, badago gaskoierazko bertsionea eta gero euskarazkoa, Lafur nafarerazkoa. Bai? Bai, hasiko naiz. Lumaina deprimen. Beta horrekoak behar ditut. Zezenbaki bat. Irakurriko ditut bat, bi, hiru eta lau. Gero aspergarri egia izango litzatekeelako. Beno, un homem não é passou que dos rios. Lumei Johan, que deixou son pai. Pertens que si lumei mestre, e cai sos. Que cau que pus qui menana, e que badi peis. Partadiat, luborbel, e baiam ce que diui a wada. Kio, lumei hi, se deixou o pai. Cum buis, qu'es un machan, e que seràs punit. Puix, au briniu tirot, que partadiam son ben, e que nahadu diur parts de gaus. Tic de iun zarrun, lu machan hi, que se nana du biladie, en hadon du glorius, e chet dis adiu en darreus. Que trauca hort de lanes, de bos, tar ribeires, e que bienou de heniu grandil, un se wastatul lussos. O cap de cauque meus, que calouben le peuil en diu bielio hemne, e se luga presta bailot. Que l'endien us camps, inta guarda los asus e lubrius. A la vets, que stu hort malius. N'au pa mei nat lioit per drumir le nueit, ni mei nat huec enta se cauha quan ha derret. Cau e avescos ta gran hani, que saure bien mingiat a cărzo huenes de caulet, e a cără rug de puiriden d'un mingelu porcs. Me a răs, nu balie o parrei. Un de ce, un vente boit, que se dichaca de sun trubes. Espian cap de frineste, los auchiets d'un muleu en liu iei renoi. Puix, que bedou parei che dehen lo seu, le liua e les estels, e que se dichou en plurant. A la hor, le mexum du meu pai que se pleuie de bailots, lo dan pan e bing, ueus e rumadie, tan cum den volen. En de tan, iu, que mori de hami, asi. Tadadera? Eta hori, eskerik asko. Haiek dira landeetako hartzainak.